Arizmendi ikastolan praktiketan dauzen edo praktiketan egongo dien pertsonendako formazio eskaini dugu gaur. Haur hezkuntzatik hasi eta lehen hezkuntza DBH batxilergoan edo lanbide heziketan praktiketan dauzenendako. Eta praktikaldi honen helburua da apur bat eurak ulertzia zein dan gure hezkuntza proiektua eta horretarako, hiru ardatzen inguruan jarduten dugu alde batetik konfiantzan pedagogian, marko pedagogikoan lanketa labur bat, gero beste alde batetik konfiantzan pedagogia hori ulertzia pertsona eredu bat lortziari begira dauela eta horren inguruan aztertzen dugu apurtxo bat zer dan pertsona eredua eta zela egiten dugun lanketa hori. Eta gero azkenik horretarako sortu dugun ikaskuntzarako eredua zein dan azaltzen dugu. Eta hor eurak ulertzia horren esperientzia aurreratua edo batun dabilela gertatzen momentu honetan eta hortik gabitzela eredu hori transferitzen poliki-poliki beste etapetara. Urten berri naz konfidantzako pedagogisari buruzko hitzalditxik, Amaia Antero gemonduzkunak, eta ez nakixen zer egizateko ez nagoen ezauketan, bai ikusi dut bideoren bat Arizmendiko web horri eta baina ez nagoen ezagutzen. Eta oso interesgarri pentsau jat, Boruen aukena zan zerbait abstraktua, baina hemen ikusten da zela gauzatzen dan. Interesgarri dela edukixak garrantzia dukie, baina kompetentziak eta pertsona bat prestatu egoera aldakor baterako askoz be garrantzitsua bada eta pertsona integralki forma hau.